Horra, horra, horra esmatu du Josebak. Bueno, orain antzezela batekin zabiltzate, bikote. Bai. Ergela izenekoarekin eta lehen pixka bat aurreratu diguzue, ergela litzatekela kasuntan Josebak. Egiten duen papera, ez? Bai, alaxe da, bai. Ze kontatzen du horrela gutxi gora bera obra honek? Ze zaila dan kontatzea. Begira, nik uste, hola, hitz gutxitan esan da, azken finean ikusiko duna jendea da, gizartea kontrolatu eta manipulatzen dutenak zenbat eta nolako aleginak egiten dituzten kontrolatzen eta manipulatzen jarraitzeko. Jo, Arriki, Josea! Eta... Eskerrak zaila den esatea ze? Oso erreixa, atera zaizu? Hori da, pixka bat, uste, obraren pixka bat esan nahi, argumentoak inazi ezkeo beste modu bat zea kontatu dezakeo. Hori izango zara, kontrolatu hori duan. Hori da. Bera aurkezten da proba batzuetara, periodiko baten ikusi dira agarki bat, eta jartzen du, proba batzuetara aurkezten bada, sekulako dirutza jasoko dula. Eta behar neko arazo ekonomikoak eta ditu, eta orduan aurkeztu egin da. Eta proba horretara iristen danean, manerekin topatzen da, nire izela proba zuzatuko den psikologoa. Eta orduan nik jartzen dizkiot enigma batzuk, behak askatu berreko enigma batzuk. Orduan, enigma horiek ez askatzeak, ez baditu askatzen, presio neurria jarriko ditugu eta gauza batzu gertatuko dira, atzetik, bueno, ba, senide, familiak ere tartean sartzen dira, ez dakit zer, bueno, Spoilerrik egin gabe? Uteatzen den bastat, ez dakit esatea dagoen, baina... Ja, esan duzuta. Esatea da, eskerrik asko. Egia duzuk, esaten dituzun guztiak ere, ez nire da. Baina, Sara, bai, konbidatua dalako. Saiatuko gara beste enigma bat askatzen, elkarrekin lanean aritu zarete. Zer moduzkoa izan da elkarlana, elkarri begiratu gabe erantzun beharreko galdera. Ona? Gozo-gozoa. Gozo-gozoa? Ez zelda, zo guztera gongara. Zora garri konpondu zarete. Bai. Galdera bat, antzerki obra hau ikusita, zein behar dugu, asko pentsatu, hausnartu, barre egingo dugu. Jendeak pentsatu beharra dauka eta usten dudala funtziaren balio itxasitako bat. Jendea ez dihoa bakarrik ikustea, baizik nola tartean enigmak eta asmakizunak dauden, hitzezkoak eta bisualak ere bai, nahita nahi ez jendeak erantzun nahi ditu eta parte hartzen du, nola nahi. Bai, nik jun nintzen ikustea eta kriston pila guztatu zeiten, baina pentsatu beharra neuken asko bat. Bai, eta ez zara zalea zu, bere lana ere maten du. Ez que batzutan ez pentsatzen, baina justu momentu hortan, obra hortan, pentsatu behar ezin dut. Pentsatzeko zan, beste ze ondorio atera zenuen zuk, obra hartatik, zuruine? En itzela oso bizkorra. Bueno, haizu? Ondorio bada. Baina, asko gustatu zitzaitela funtzioa. Hainbezaraino bizkorra bazara orduan. Hori apreziatzeko. Bai, bai, hortaraino bai. Ados, labur, hemenik aurrera, noiz, nolan... Promozio bizka bat emiran. Egin ditugu amar bat eman aldi edo, orain arte, garatzea izkigu ekainer arte edo beste hogei bat. Ba, hemen Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarro aldean, Araban ezakit eman aldi dugun, bat emat segurazki baietz. Ba, eman ledi pillo bat ditugu. Ia azte buruero, bat, bi edo askotan iru. Azte buru batean iru ere egiten dituzue. Bai, ustira larrumetat aigaldea, bai. Jo, ergela, zuei ere parean tokatzen bali mazaizue, ikusteko moduko antzez lana. Sara, Josebaren... Nola esan, gauza profesional honena zein da? Profesional ziari gara. Onena, ez ki oso profesional hona da, ez dakit. Bale, ba, onena? Oso kide hona da, oso errexe egin dudana. Lagune, laguna. Eta orain, personalean, ona zer dauka, onena. Personalean ez dauka ez erronik. Bai. Oso ondo, oso jatorra, Joseba, oso errexea da, behakin lanetea, behakin neotea, behakin itzekea, oso errexea, ondo. Joseba, alderantziz, Sarak, profesional bezala zer egiten du ikaragarri ondo. Zeiten duen ondo, gauztak zeitun hartzen ditu, oso azkarra da. Bai, eta era personalean? Burua ondo amoblatuta. Sara, neska? Gozoa, lagun hona, deitxua, esan daiteken guztia gutxi da. Jo, ez zion, batxe dugun gorko. Baineran eta gero karri jo baina baten. Ondo. Gazteak ere joaten aldira bat ere antzerkira? Gutxi. Bai, gutxio. Gutxi? Bai, nik uste dut, 25 urtetik gorako jendea joten dela antzerkira, ez? Gehien bat. Eta nagusiki, 55 urtetik gora, eta nagusiki emakumezkoak. Abai, hori da zuen klientela fidelena. Bai, hori bertatik bertara ikusi egiten duzela. Beste basmatu eta baina hola da. Bagu izan gara, 25 urtetik beherako, bi gazte lokaletan. Erandion eta Urnietan, antzerkiari buruz, galdezka. Antzerkia jende gaztea, normalean badoa edo bere ikastorakin, edo hogei urtetatik aurrera, batzuk bai guztu hori dute, eta badoa
badoaz, baina normalean nik uste esango duk ez. Enteatze gara eta enteatze gara noiz dauden antzerki nun, baina nik uste nire ingurun antzerkik ez dia zabaltzen. Ni pasatzen zait askotan Donostia kulturan dala beratzitut antzerkik, baina ez dakit hona da noiz. Nik esango dut, azteko antzerkia garestia dela. Batez ere, areto potentea. Hori da. Da, zeze eskatze izuna dirua, o bestela jakintza bat. Ikusi nebanien la tabernera del puerto da zarzuela olakue. Ogeita mar euro, ez dakit. Ogar ez dia, san edo ez. Osa, neri pillo gustatu litzain. Garestia baita da. Baina azkenen, eske zeba da garestia. Gazte batentzako 30 € ordaintzea da garestia. Zergatik ordaintzen dute 80 € partido bat ikustea? Nei pena mateit gazteak bezote hain sartutan zerkitan. Azken gauza politia da ezakana fama asko. Ja. Ta fama dakatenak dira, pues eso, Madrid. Ni beintzat uste nahiko txo gaztetxo da la kultura, baina bai, orokorean gazteriak ez du dirun gehiagi sartzen pinpiran. Tabakaleran ituitu da antzerki txikik. Bai, eta dago taberna bat baita antzerki txikik ituituena. Bai, La Farandula. Egian? Bai, La Farandula. Agiatxe gira eta jute gira. Guaz, eh? Hombre? Guaz, eh? Beste hausnarketa askoren artean entzun dugu antzerkia garestia dela. Ez da egia, eh? Euskal Herriko gazteak ez da egia. Donostiara didez, 30 urte baino gutxigo balin badituzu. Ordu erdi lehenago, ikusi itzazkezu iantzezan guztiak, iru eurogatik. Iru eurogatik. 30 euro baino urte baino gutxigo balin badituzu. Iru eurotan, pentsa, batek ere esan du, fuola ikusteko didez batzaitu 80 euro. Edo laruma gau batean, 3 euro, 10 minutuan joaten zaizkigu, baina igual izango da gehiago ez daudela prest diru hori antzerkirako. Hori da. Ezkenean zerbait ikusi nahi duzunean, interes balin baduzu dirua gutxinekoa da, ez balin bada diru asko. Osa, hori ez da eskusa bat, nik uste dute ez dagoen loiturarik zoritxarrez, eta hori landu behar da antzerbait dela. Zer egin dugu orduan, gazteak antzerkira eramateko? Ba, nik uste dut eskoletatik hasi behar dela hori pixkat indartzen, eta guain hasi die, antzerki klase pilo bat ematen die eskola askotan, nik emate jut, adibidez, nire handeren joan naiz, antzerken deren joan naiz, eta gero ez da gehiago, eta nik uste dut hori dela, izkeren horren inguruan kultura egin, eta ikus mina, zetik izuzu parte? Arkatu, Joseba, egizu zara zer egin pasatzen. Ez kentzen jena betala hau jule. Joseba, ari da, ente kabe atzera begira. Ez da, ikusi nahi beti kamiseta berdinak, baina irutuki desuelen jena, nire, ze kristo. Ari gara atzean jartzen arxiboko irudiak, eta Joseba, ari da, etengabe atzera begira.